Hala, telesail aurre bukatu zaigu ba. Jo, ba azkar pasaira zazpien boraldiak. Eta bain ze ikusiko dugu. Aztagi, ba, zuk aukeratu. Azkenengoan neonek aukeratu behar izan hon. Bale, ba. Detektiben telesai hau ikusiko dugu? A ber, hau konfinamenduan ikusi gendu. Narkoen beste hau, itxura hona dauka. Abuztuan, oporretan jun ordez, hau ikusi gendu, da zeltzago atzen. Hau ikusita. Haure bai? Ikusita. Bai, ba, aljarri Netflix. Haure ikusita dauka hau. A ber, atxe behon. Oitenak bai, pandemia garaian oitenak ikusi genitun. Ikusita. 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 Ara, Euskal Telebistan 2007ko Italiako giroa. Zehose diferentea, ez da? Danilo Di Lukak irabazi zuen, bigarren Andy Eslek. Martxoan ikusi genuen errepikapena. Ikia, arrazoi. Dene ikusita daukau. Zein behar deuain? Ba, telesail berriak egiten dituzten bitartean? Goenkale ikusiko dugu? Bale, eh? Gaina, hasierako atalak denak ahaztuta dauzkat. Naikari zertzabiltza! Ama, eta, brikomania guai dao. Atal batzuk ikusitut eta engantzatu innaiz. Ara, ez da hogaizki, bat lanean eta bi goenkale ikusten. Altxai purdia eta lagundu horko tabikea zulatzen. Ta zuek badakizue, etxeko tabikea zulatzea, erraza, zentzilloa eta familia guztiarentzat.